Bueno, kontatu pixka bat, gaur 3 trainerukin etorri zeate hori joa, bakoitza zeinekin osatu zuen pixka bat, eta... Bai, bueno, alde batetik A-traineru dator, eta pixkat, gure boterik onena da, eta espero duguna, hori, emaitza negualde honetan, emaitza txukun bat erratzeko gaitasuna izan dezala, eta gero dakatoz beste 2 trainerukin, pixka formakuntzarako tarabiltzen ditugun beste 2 trainerukin, eta negualde honetan, ikusita arloari eskokin gabiltzala, gaur 3 traineru ekartzea erabaki dugu, eta ea bakoitzak bere mailan onena emateko gaitasuna badu. Jaitxiera hauek balio izaten dute liga iritsi aurretik pixka prestatzen juteko, eremu hau zenbuzkoa da, Orioko jaitxiera honek bai badu bere fama pixka bat, ez? Bai, alde batetik balio dizu pixkat, orain arte 4-5 hilabete lanean ibilita gero, lan horrek emaitzarik ote duen ikusteko momentu honetan. Eta beste aldetik ikusi barra dago ere bai, handikan denboraldi hasteko beste 4-5 hilabete falta diala, orduan naiz eta gaur gaizki egin badukazu denbora, gauzak pixkat bideratzeko handikan, eta ongi egiten balin baduzu berriz, ematen dizu 4-5 hilabete hauetan lanean jarraitzeko gogoari eta puntxo hori. Zer muzta biltzatea horre begira, hori ikusten duzu? Bueno, nik taldea oso ilusionatuta ikusten dut, oso gogotsu, eta egia zen, lehen urteko oso talde beretsua da, eta lehengo urtean zeukan gogo berdina jarraitzen du izaten lanerako, eta egia zen oso talde gozoa lanerako. Venga, etorratik.